Grabatzen ari garen unean gaueko 11:00 26 minutu igaro diren honetan, Konkensek eta Realak Errege Kopako final 32etan jokatu duten norgehiagokaren analisia egingo dugu. La Fuensanta estadioan jokatu da partida, hain zuzen ere Kuenkan, eta Realak huts bat irabaziz helburua lortu du Kopako urrengo fasera sailkatzea kasu honetan. Gogoratuko dugu, batetik Konkensek San Sebastián de los Reyes, herria zari gara, ez Sanse Realeko bigarren taldeaz, Sanseren aurka bina berdin duzuen, Realak berriz, 2-huts irabazi zion Betisi eta honen bestez gaurko norgehiagoka honetana, bi garaipen kateatuta iritsi da. 11koei dagokienez, Roberto Gutierrezek, kasu honetan Konkenseko entrenatzaileak, 11 jokalari hauen aldeko apustua egin du, 3-4-3ko sistema batekin, Raúl izan da atepean, erdiko atzelaria Kaba eskuinaldetik, Titi erdialdean eta Pedro Ingles ezkerraldetik, Egaleko jokalari aurreratu moduan aritu dira Luis Castillo eskuinaldetik eta Sergio Rodríguez ezkerretik, zelai erdian Pablo Olivaresek eta Hector Rubiok lagunduta, eta gero goian ezkerraldetik Jesus, eskuinaldetik Yoshimura Japoniarra, eta goian Fernandez izan dira. Realari dagokionez, Reala 4-3-3ko sistemarekin irten da, Imanolek horren aldeko apustua egin du, Marrero izan da atepean, kopan ohiko bilakatu den moduan, Odriozolak jokatu du eskuine galetik, Javi Lópezek ezkerre galetik, Jon Martin eta Jon Pacheco izan dira atzealdearen erdialdean, euskarri moduan jokatu du Urko González de Zaratek, Pablo Marinek eta Jonander Olasagastik lagundu diote zelai erdian, eta goian Jon Maguna zelaia izan da ezkerraldetik, Xeraldo Becker eskuinaldetik, eta goian erreferentzia moduan Umar Sadik. Partida hasieratik Realeko jokalariak gozez ikusi dira, batez ere presioan eta jarrera oso ona erakutsi du taldeak, baina hori kontua izan da presioan soilik izan dela. Gainontzean ez du taldeak eraginkortasunik izan, Konkenseren area zapaltzen zuenean ere erabat desagertuta ikusi ditugu, batez ere Umar Sadik, gaurkoan partida beste behin ere partida oso kaskarra egin du nigeriarrak, eta badirudi Realak irteera bat bilatuko diola neguko merkatuan, ikusiko dugu ea horrela den edo denboraldi amaierara arte geratzen den, baina nik uste bi aldeentzat hori izango litzatekeela onena, batetik Umar Sadikek ez dituelako Realean espero ziren aurre ikuspenak bete, eta Realean nik behintzat beti esaten dut, arrobiaren alde egin behar da apustu, eta egiten diren fitxaketek taldea hobetu behar dute. Eta nire ustez Umar Sadikek ez du taldea hobetzen, ez da arrobiko jokalaria, beraz ez luke Realean jarraitu beharko, ikusiko duea esan bezala zuzendaritzak ze erabaki hartzen duen, baina gaurko norgehiagokak behintzat ez ditu argumentu asko eman nigeriarrak taldean jarraitzeko. Bestalde, Xeraldo Becker kritikatua izan da, nik ez dut hain gaizki ikusi, egia esatea nahi bada, egia da gero erdiraketetan eta zehaztasun falta izan duela, baina ikusi da, jokatzekotan eskuinalde horretatik jokatu behar duela, egia da ezkerralde horretatik Bartzelonaren aurka gola egitea lortu zuela, baina kontutan hartu behar da etzela bere jokaldi propioa izan, baizik eta Bartzelonaren akats bat izan zela hori, gaurkoan eskuinalde horretatik jardun du, eta, hor egia da erdiraketetan saiatu dela, baina esan du, Umar Sadik erabat gaurkoan desagertuta ibili da, nigeriarrak arean ez du aukera garbirik izan, iristen zitzaizkion baloiak ere errematatzeko, eta begira altua dela, lan handiak izan ditu, eta Xeraldo saiatu da, baina ez du lortu. Minutuak aurrera joan ala, Reala baloiaren jabetzarekin zegoen, noski, horrek behar zuen bai edo bai norgehiagokaren gidoiak, baina egia da izan dituzten aukera garbienak lehen zatian batez ere Konkensek izan dituela. Intentsitate handiarekin jokatu dute, askotan maila baxuagokoak diren taldeek alako norgehiagoketan intentsitate askoz ere gehiagorekin jokatu behar izaten dute, maila altuagoko taldeak baino,
baina gaurkoan bereziki konkense horrelaxe ikusi dugu, eta Reala baloiarekin behar bada hozka egiteko kostata, baina gero presioan eta konkenseri asko kostazaio atzetik irtetea. Esango nuke Jon Martinek eta Jon Patxekok ere bete dutela, batez ere Jon Patxekok bete egin du, baina Jon Martinek esango nuke partida oso ona jokatu duela, hasieratik gaztea oso erne ikusi dugu, konkensek normala den moduan baloi luzeetara jokatzen zuen, askotan gainera erdialdera aurrelariak bilatzeko, baina hor Jon Martin oso erne ikusi dugu eta konkensek apenas izan du aukerarik hor golak egiteko ezta. Hemez, 28. minutuan, barkatu ez, 9. minutuan, hor Pablo Marinek izan du aukera garbi bat, Pablo Marinen norgehiagoka ere gustatu zait, batez ere kalitate handiko jokalaria da, baina Realean lehen taldean hor bermatzeko edo beste gauza bat falta zaio bere postu horretan, iruditzen zait azken paserako eta ez dela jokalaririk egokiena, kalitatea badu, baina Realak jokalari vertikalagoak behar ditu, paseak aurrera ematen dituztenak, eta Pablo Marini askotan hori kosta egiten zaio. Lehen zatira usnako emaitzarekin iritsi dira, egia esan Realarentzat ez ziren bat ere albiste honak, lehen zatian batez ere ez diolako hozkarik ere egin, konkenseri intentsitatearekin jokatu du, tarteka erdiraketa batzuk ipintzen zituen, baina ez dute Bernabeu batezaina probatu ere egin, eta hori txuri urdinentzat etzen bat ere albiste hona, eta aldiz konkensek bai, pare bat aukera izan ditu, garbi xamarrak, bata Unai Marrerok gelditu duena, eta beste bat berriz uste dut ere Unai Marrerok gelditu duena, bai, alaxe izan dira. Eta bigarren zatiaren hasieran konkense izan da lehena aulkia mugitu duena, kasu honetan Jesusek utzi du zelaia, aurrealdeko hegaleko jokalariak, egia esan, ez du aparteko partida egin, etzen eurentzako ere testu ingururik errazena ez, distira ateratzeko edo, baina horixe, Jesusek utzi du zelaia, bere ordez Monterde atera da, eta Monterde beste freskotasun bat eman nahi zionez, hor behar bada ezkerralde horretatik Javi López eta ez dugu hitz egin, baina iruditzen zait partida ona jokatu duela, Kanariarrak batez ere erasokor taldean gaurkoan bereziki eduki behar zuen pisu hori barneratua zuen, eta naiz eta ez dituen erdirak eta distiratsuak edo atera behintzat erasoan eta ikusi da, gorputza sartzerako garaian eta nagusi izan dela, gero barnekaldera sartzerakoan ere fin ikusi dugu Javi López, baina horixe. Eta minutuak aurrera joan ala partida oso parekatuta zegoen, Realarentzat ez ziren bat ere albiste honak egia esan, eta Imanolek aldaketak egin ditu, bi hegaletako jokalariak kendu ditu, kasu honetan Xeraldo Beker eta Jon Maguna zelaia. Esan dut, Xeraldo Bekerren partida ez da bat ere distiratsua izan, ez da gutxiagorik ere distira atera nahi badute jokalariek gaurko partidak izaten dituzte, ez askotan distira ateratzeko onak, zulo geixeago egon ohi direlako, atzealdeak normalean ez daudelako hain ongi egonkortuak, baina ez Xeraldo Bekerrek eta ez Jon Maguna zelaiak, aurrekoan Jobe Espainolen aurka goleatzaile izan zen aurrelariak, ez dute euren aukera baliatu inondik inora ere, eta euren ordez Ander Barrenetxea eta Sergio Gomez atera dira. Bi hauekin jada bai partida apur bat irauli egin dela, harritu nau, hasiera batean Ander Barrenetxea ezkerraldean kokatu baita, gerora beste aldaketa bat egin du Imanolek, baina egia esan Realarentzat ez ziren bat ere albiste honak, eta konkensek ere aulkia mugitu du, kasu honetan Hector Rubio eta Luis Castillo kendu ditu Álvarez eta Raúl Caballero sartzeko, egia esan bi jokalari hauek, bai Hector Rubiok eta baita Luis Castillok ere, Hector Rubio kapitaina, eta Luis Castillo hegal horretatikan, ez dira konkensen indar gehien izan duten jokalariak izan, batez ere baloiak ez zirelako askotan euren oinetatik pasatzen, baina
entrenatzaileak ere noski emaitzari eutsi nahi bazion eta teorian kontuan hartuta Reala fisikoki gehiago zela eta Reala jokalariak fresko sartzen ari zela, hor aldaketak egitera behartu du horrek inongo zalantzari gabe, eta beste biek ere ez diote aldaketarik eman taldeari. Gerora pixkanaka partida Realaren oinetan jarri da, azken finean Reala erabat behartuta zegoen, noski partida hau irabaztera, baina etzen baloirik areara iristen zirenak ere esan dugu, Umar Sadikek ez zituen errematatzen, nigeriarraren egoera benetan futbolistikoki hartuta eta oso kezkagarria dela esango nuke, eta gero 74. minutuan jada kabiarra ipini behar izan du Imanolek mai gainean, Javi López eta Olasagastik kendu ditu, esan dugu Javi Lópezen partida neuri gustatu zait, erasokor aritu da, pixkanaka taldean egonkortzen ari den jokalaria da, erdirak eta on batzuk atera ditu, horrez gain baten aurkakoak egiterakoan ere buruz-buruko horietan fin ikusi dugu, eta pixkanaka Realean indarra hartzen joango den jokalaria iruditzen zait, eta gustatu zaidan beste jokalaria ere Jonander Olasagasti izan da. Badirudi Realak salmenta bat bilatuko diola, baldin eta taldea hobetzera etortzeko beste jokalari bat bilatuko balu ongi ikusiko nuke salmenta hau, baina bestalde batetik iruditzen zait Imanole konfiantza handia erakutsi diola, lehen taldean sartu zuen joan den urtean, okerrez palima naiz, Turrientesekin batera, naiz eta Turrientes askoz ere indar gehiagorekin edo zarata gehiagorekin zetorren, Jonander Olasagastik nik esan nuke beti betetzen duela, jokalari fisikoa da, dena ematen duen hor gehiagoka guztietan, horrez gain azken pase emateko gaitasun handia duen jokalaria da, zuloak ongi ikusten ditu, eta oso jokalari baliagarria iruditzen zait Realarentzat, eta euren ordez Brais Mendez eta Mikel Oyarzabal atera dira, eta hoia da partida irauli egin dute gero esango dugu, baina Mikel Oyarzabalek bere inteligentzia, bere esperientzia, bere kalitatea zelaian jarri du, asko nabaritu da ez berak baloia hartzen zuenean, eta konkensekoek ia intentsitate doblearekin sartu behar zuten eta hala ere ez zuten baloia berreskuratzen, Braisek ere beste freskotasun bat eman dio taldeari, beste kalitate bat, eta oso beharrezko bi aldaketa izan dira. Gero 78. minutuan beste aldaketa bat egin du Konkensek, kasu honetan Kaba kendu du eta Sina sartu, jada erasora joan behar zuten hauek ere, eta zalantzari gabe Sinarekin hori lortu dute. Ez zuten, ezer galtzeko, Konkensek ez zuen, bazekien luzapenera iritsita ere fisikoan Reala gehiago zela eta oraindik ere 6 jokalari zituen aulkian, eta entrenatzaileak erabaki du Sina sartzea. Eta Kabaren partida hor atzealdean oso ongi ikusi dugu, esango nuke orokorrean Konkeseko atzealdea finibili dela, batez ere Realaren erdiraketetan eta ongi urrundu dute baloia, gero askotan ez die utzi aurrera egiten, eta hainbatean esango nuke Realaren zehaztasun falta edo distira falta hori Konkenseko atzealdearen lanketak ere eman duela, baina orokorrean Kaba ongi esango nuke, eta Sina horixe 82. minutuan denbora galtzeagatik txartela ikusi du, eta apur bat baldintzatuta jokatu du norgehiagokako gainontzeko zatia, eta ez dugu asko ikusi. Eta gero, minutuak aurrera joan ala Realak ez zuen sartzen, kezka geroz eta handiagoa zen, naiz eta taldea ongi jokatzen ari zen aukera garbiak etzelako sortzen ari, eta 80. minutuan jada Imanolek erabat erasora jo du. Urko kendu du, Urko gustatu zait gaur, euskarri modu horretan eta apur bat Martin Zubimendik normalean hartzen duen rol hori edo hartu du, eta finaritu da Urko, batez ere gero erasoan ere bigarren lerro horretara eta iristen, erabat barnekaldetik jokatzen, baina baloiak berreskuratzen eta baloiarekin zentzuz jokatzen, eta bere ordez Arkaitz Mariezkurrena atera da Astigartarrak aurrekoan Jobe Espainolen aurka egin zuen debuta lehen taldearekin partida ofizial batean, gaurkoan berriz ere Imanolek bere galdeko apustua egin du, ez norgehiagoka erraz batean, hain zuzen ere testu inguru oso zailean baitzen norgehiagoka,
baina Astigartarrak atera denean bete du, erakutsi du jarrera, bazekien erasorako behar bada ez zegoela norgehiagoka erdi puntan kokatu du eta Pablo Marin kokatu du hor euskarri moduan, eta benetan Mari Ezkurrenaren partida ere aipatzekoa, eta luzapenera iritsi dira, eta luzapeneko bigarren minutuan jada lehen taldeko jokalari kontsagratuek erabat euren kalitatea erakutsi dute. Sergio Gomezek sekulako autopista bilatu du ezkerralde horretan, ipini Brais Mendezek goxo-goxo jaurti du, bi jokalariri, konkenseko bi jokalariri hankazpirik pasazaile baloia, eta atezainak azkenerako ez du erreakzionatzerik izan, zutoinean jo du baloiak eta gola. Realaren garaipenaren gola izan da, oso gol garrantzitsua, baina egia da ez zergatik atera behar izan ote dute lehen taldeko jokalari kontsagratuek partida honi buelta emateko. Behar bada B unitateko jokalariek euren denen artean ez dute multzo ona osatzen, edo multzo nahikoa Reala bezalako talde bat defendatzeko, denak batera, ez dakit. Hori hurrengo partidetan aztertuko da, ez dute noski hauek jokatuko, baina iruditzen zait kopan beste aurkari xamur bat edo behintzat maila bajuagoko bat egokituko balitz hau gertatzea posible litzakela, eta Eta ja da hau konkenserentzat kolpe gogorra izan da, naiz eta gerora ere jarraitu duten, Fernandezek eta Olivaresek utzi dute zelaia 105. minutuan Mendoza eta Motilla Ferrer sartzeko, bi jokalari oso gazte hauentzat ere partida berezia izango zen noski, eta Fernandezek eta Olivaresek 105 minutu jokatu dituzte, dena eman dute, baina noski Reala bere kalitatea azkenerako erakutsi du. Hor Fernandez aurrelaria eta Olivares zelai erdiko jokalaria, apur bat jada partidaren ondarrean edo jada gauza asko jokoan ez zuela konkensek, naiz eta oraindik ere partida berdintzeko aukera eduki, entrenatzaileak gazte hauei aukera emateko autua egin du, eta Realak ere aldaketa egin du, kasu honetan Álvaro Odriozola susitzen ordez. Odriozola bazirudien gora egin zezakeela, baina ez du egin. Gaurkoan ere erabat desagertuta, isolatuta ikusi dugu, eskuine galetik ez du jokaldi bakar bat ere sakontasun minimo batekin egin, abiadurarekin ere ez ditu desberdintasunak markatu, atzealdean ere defenditzerako garaian eta kamutsantzean ikusi dugu, eta egia esan Álvaro Odriozolari ere iruditzen zait Reala kirtera bat bilatuko diola. Neguan ez dut uste, orain eskuinegaleko jokalariekin eta errein xamar baitabil Reala, baina udan hausnarketa nabarmena egingo dute, orduan jada Erik Bretos izango da Realeko futbol zuzendaria eta berak hartuko ditu erabaki horie guztiak, eta hauxe azken aldaketa, bigarren zatian konkensek aukera batzuk izan ditu, baina orokorrean ez asko, Realak apenas sufritu du bigarren zatian, jada golarekin nahiko kontrolpean izan du partida, egia da horreun 19. minutuan Unai Marrerok sekulako baloia hartu duela eskuetan, oso zaila zen, baina Azpeitiarrak ere partida ona egin du, ez du aipatu, baina partida oso ona jokatu du Marrero, egon behartzuenetan egon da, gero lasaitasuna erakutsiz eta aipatzekoa hori ere. Eta hori xehutxeta bat, Reala pasadu filtro hau, eta hurrengoa Leganes izango da ligan, Butarken, eta horren analisia ere hementxe izango duzue. Hauxe beraz esan beharrekoa, bitartean ongi izan, agur!